Sehaskako hirugarreneko ikasleek bizikleta martxa abiatuko dute Bordeletik Baionarat basoa euskaraz egitea aldarrikatzeko. Arratsaldeon ikusentzuleok, ekimen honen inguruko xehetasunak eskainiko dizkizuegu eta bestalde zazpigarren inkesta soziolinguistikoaren datuak ezagutu ditugu. Iparraldeko emaitzak egoera kezkagarria beranzko joerak segitzen baitu, naiz eta beherakada hori apaldu den. Eta aktualitatea ere gaurko saioan ongi etorri. Poliziaren bortizkeriaren kontrako elkarretaratzea antolatu zuten atzo Baionako subprefeturaren aintzinean. Orotara, 300 pertsona bildu dira Zenzorin Euskaldeko ur erreserba erraldoien proiektua salatzeko elkarretaratzean izan diren bortizkeriak salatzeko. Elkarretaratzearen antolatzaileek bortizkeria elkarrekin aurre egiteko deia egin dute. Baionako hitzorduan Zenzorineko elkarretaratzean parte hartu zuen pertsona batek bere lekukotasuna eskaini du. Bere erranetan zaurituak denetan zeuden. Zenzorin Euskaldeko ur erreserba erraldoien proiektuaren kontra daudenek iragarri dute mobilizatzen segituko dutela. Basoa euskaraz egin alizate aldarrikatzeko txirrindola martxa eginen dute Sehaskako hirugarreneko ikasleek Bordeletik Baionarat. 4 etapa guztira bizikletaldia deitu dioten ekimena apirilaren 18tik 22. Egunero gutxi gora bera pentsatzen dugu 80 kilometrora egitea, 80 kilometro. Beraz batxigu askein izdela, beren pentsatzen dugu lortuko dugula una tarte etortzea. Aitzineko 5 urteetan, hirugarrenean izan diren 1000 ikasletik gora egon dira brebeta euskaraz egin alitzateko debekupean. Orain, urrats hori lortuta, hemendik 3 urtera egin beharko duten basorako borrokatzen hasteko garaia dela diote. Nahi nuke dena euskaraz egin, eta ez bakrik erdia eta bestea frantsez nahi dugu dena egin euskaraz. Dia brebeta ukandugu euskaraz, baina hori ez da ino segur beste urteetan hola segituko dela. Beraz, bai guk aurten txantza bat dugu, eta nahi dugu segitu elduden urteentzat, eta baita ere basoa euskaraz pasatzeko. Hitz batzuk ez dira berdinak frantsesan eta euskaraz, eta orduan batzutan zailtasunak ditugu lertzeko, prestatzeko ere biziki zaila da. Azken etapak apirilaren 22an Euskal Konfederazioak deituriko azterketak euskaraz eta euskalgintza aurrera aldarrikatzeko manifestazio nazionalarekin bat eginen du. Eta beraz, azken etapa nahi duen orok eurekin batera egin alizaren du txirrindolaz, bokaleko merkatutik abiatuta 4:00. Manifestazio erraldoia 5:00 izanen da Baionan. Zazpigarren inkesta soziolinguistikoak iparraldeko emaitzen aurkezpenean datu kezkagarriak utzi ditu. Euskaldunen kopuruak beheraka jarraitzen du, gaitasunean eta erabileran. Hezkuntzan izan ezik, hau da gazteen gaitasunean ia bikoiztu eginda datu azken 20 urteetan datu baikor bakarnetarikoa. Euskaldunen proportzioaren bilakaera 1986tik 2021 beraz ia 6 puntu jaitsi da. Gazteen artean, 16-24 urte artean, baina igoera egonda 12,2 duela 20 urte, eta 21,21 igo da 2021. 25-24 artean ere 5 puntuko egoera izan da, beste adintarteetan ordea, ia 10 puntuko beherakada. Egoerak segitzen du kezkagarri zaiten orokorki, Ipar Euskal Herriko 10 biztanletarik 8 ez dakite euskara, edo ez dute euskara mintzatzen, zonbaitzuek 10% euskara ulertzen du. Hori datu horiek ez dira argitzekoak, dira tendentzi luze eta indartsu batzu, hala ere, argi izpi positibo batzu, belaunaldi gazte mailan hor bada berpiste bat ez dakit, baina berriz hartze bat. Lurraldeka ezberdintasun handiak ikusten dira. BAB, hau da Baionan Gelu Biarritz eremua da erdaldunena, 85 kakots 4 dira erdaldunak. Lapurdin, BAB kenduta 166 kakots bat. Eta Nafarroa berean eta Zuberoan 157 kakots 5 dira euskaldunak eta 113 kakots 8 euskaldun hartzaileak. Azken bi hauetan hala ere beherakada nabarmena da. Lurraldeen arteko ezberdintasunak aintzat hartu behar dira bai, eta erabilerari dagokionez ere nabarmentzen da. Oro har,
200.000 pertsonak, hau da, populazioaren 78,8% frantsesa erabiltzen du beti. 1% kakotx batek euskara frantsesa baino gehiago eta 1% euskara frantsesa bezain beste. Testu inguruari dagokionez, iparraldeko 16 urte eta gehiagoko biztanleriaren emendatzea hartu behar da kontuan. 2 kakotx 6ko gorakada izan da 2016-tik. Biztanleriaren sartzea ere gertatu da eta familien osaeran aldaketak, haurrak dituzten familien apaltzea eta guraso bakarreko familien gorakada. Kostaldean dira gehien bat gelditzen kanpotik datozen pertsonak eta erakargarritasuna areagotzen ari denean, hainitz jende dator kanpotik eta aldi berean euskaldunenak, hau da zaharrenak, ere galtzen ari dira eta beraz kopuruak behera egiten du. Erronka beraz, batez ere eskolan euskaldunak formatu eta horiek transmititu dezaten euskararen erakunde publikoaren iritziz. Erabilera behitia idela, eta hori logikoa da, lotua da ere egoerari, belaunaldi zaharrenak dira joaiten eta ez zuten euskara naturala. Eta heldu diren berriak dira belaunaldi gazteak, eta haiek anitzez gehiago dute erakaskuntzako hizkuntza eta ez da baitez bada erabiltzen. Hor bada zinez erronka bat, prekozio guziekin hartu behar da inkesta soziolinguistiko hori, emaiten ditu epeluzeko tendentziak, hori segur da, eta lanian segitu behar dugula azkar eta ahalaz indartsukiago. 2021ko azaro eta abendu artean egindako lana izan da, aztertutako esparruak gaitasuna, transmisioa, erabilera eta jarrera. 16 urtetik gorakoak soilik hartzen dira aintzat eta kontuan hartu behar da gazteenak ere direla gaur egun gehien euskalduntzen ari diren horiek. Jarrerari dagokionez, 36,6 aldeko jarrera du, 49,2 ez alde eta ez kontra, eta 14,2 euskararen aurka azaltzen da. Ikus-entzuleok, ostirala da eta beraz asteburuko planak proposatuko dizkizuegu eta kasu honetan asteburu osorako egitaraua prestatu duen Iparra Hegoa ekimenarekin, ez da, Aitor? Bai, ala da, normalki Baxe Nafarroan, Zuberoan edo Lapurdin egiten diren ekimenatara gonbidatzen zaituztegu, baina oraingoan Goierrira, Gipuzkoara eramango zaituztegu, hain zehazki segurara 26. aldiz Iparra Hegoa ekimena antolatuko bai da, badakizuen bezala, justuki Ipar eta Euskal Herrian arteko zubiak eraiki eta justuki mugarik ez dagoela aldarrikatzeko sortu zen ekimena bai da hau. Aurten muga, langa, bota, sega izartu dute lelo modura eta zuzenion bezelan ere asteburu guztiko programa osatu dute aste guztikoa, baina asteburura begira jarrita gaur Etxepare Lizioko ikasleak izango dira protagonista, goizean Lazka honengo dira, Benediktarren artxibitegia ezagutzen eta arratsaldean auriolasak antolatu dituzte 5 eta 7 libertimenduak seguran. Gauean berriz musika protagonista, xutik eta DJ Bull izango baditugu gaur gauean seguran. Bihar goizean mendi bilaldia, bazkaria, antzerketak euskara zen alde manifestazioa 6etan eta gauean berriz ere musika, orain urruñar batekin, odei eta kontrabanda taldearekin. Eta iganderako ere bete-betea, eguna, igandeaz gozatzeko, eguraldeak ez du ematen lagunduko duenik, baina sukalki prestaketa egingo dute plazan, kale animazioak egingo dira 11 goiti albokariak eta Baigorriko dultzaineroak ere izango ditugu eguerdian segurako plaza animatzeko, esan bezala, mugarik ez dagoela aldarrikatzeko 26. aldiz seguran, Goierrin, nahi zuen Euskal Herri guztiko biztalei gonbidapena, bertara joateko. Osongi, mila eskerre Aitor eta, oraingoan beste festa baten berri ere emango dizuegu kasu honetan iganduntan hemen. Baionan egingo den festa erraldoi bat. Hain zuzen herri urratxek aurten 40 urte betetzen dituelako eta urte hurrena betetzen duen beste gonbidatu batekin egongo dira kasu honetan. Pirritx Porrotx eta Marimototxeko 35 urte ere betetzen dituzte aurten eta urte betetze besta erraldoi antolatu dute iganduntan goizeko 11 goiti loga kiroldegian eta oholtzan izanen dira ere aurrasko, izan ere zubiak eraikiz ekimenaren baitan, Hendaia, Urruña, Ziburu, Biriatu, Lesaka, Bera eta Oreretako ikastolek elkar lanean egiten duten proiektua da, eta beraz ikastola horien artean Adaxka Berriak musika proiektu bat ere lantzen ari dira euskal kantuak lantzeko eta horiek kantatuko dituzte, baita ere ikuskizunean beraz esan bezala sarrerak 10 eurotan eta itzordua goizeko 11etan,
hemen Baionan Loga kiroldegian. Eta ikastolekin jarraituko dugu Herri Urratseko bestaz gain, beste ikastola batek ere ospatzen duelako festa bat. Hori da, Uztaritzeko ikastolak 50 urte betetzen ditu eta horretarako hitzordu oso berezia antolatu du biharko. Arratsaldeko 7:00 aurrera Sutagar, Aine Dualde, Kaskastu, Olako eta Txaran Abes Batza Oholtza gainera igoko dira ikastolaren urtebetetzea ospatzeko. Gogoratu, Sutagar taldeak aurtengo Herri Urratsen kantua egin duela, beraz agian bertan entzuteko parada izango du publikoak. Sartzea 12 eurotan salgai ezarri dute aldez aurretik eta bihar bertan 15 eurotan salgai ezarriko dute. Mila esker Jurre eta ikusentzuleok, Sutagarrekin amaituko dugu gaurko saioa, profitatu asteburuaz, aio! Eta ikusentzuleok, ohar bat, izan ere, datorren astean iparraldearen orenaren ordutegia aldatu eginen da. Itzulia dela eta, gaueko 9:00 aldera izanen gara ETV baten.